eta bai, eta kupoaren aipatzen zuen, eta hori adibidez garrantzitsua da, eman dezake gaur egun, demagunez, bertsolaritzan aipatzen da, wow, ze feminista, eta zenbat emakume, eta sentitzen dut, eta oso harronago egindako bideaz, baina asko falta da. Eta gaur egun adibidez aurrekoan Bizkaiko emakume bertsolarien eguna izan zen, eta bazeuden Jon Uria eta Nerea Ibarzabal bezalako bertsolari ezin hobeak, Bizkaiko finalean jarduten direnak, txapelak dauzkatenak, onenak direnak, eta eurek esaten zuten, bertsosaio baterako bati edo besteari deitzen diote. Elkarren ordezkoak gara, hori Unai Iturriaga eta Igor Elortzarekin edo Azpillaga eta Lopategirekin etzen gertatzen. Orduan, gaur egun oraindik ere, uste dugu lan handia dagoela egiteko eta bueno, emakumeak horren inguruan ari da etengabe, ezta? Bai, bizitzaren arlo guztietan dago lan egiteko, eta gainera emakume sortzaile guztion egoeraz da berdina. Hemen ere eliteak daude, edo, ez dakite elite ditu, edo ez dakite privilegiatu batzuk besteekin konparatuta hori existitzen da. Orduan, orokorrean, oraindik asko dago egiteko, baina hau ez da iritzi subjetibo bat. Hau, edozein kartelera begiratzen baduzu, jaialdien kartelera begiratzen baduzu, oraindik kopuruak oso txikiak dira. Are txikiagoak dira soinu teknikari bezala, are txikiagoak dira ekoizle bezala, edo proiektu zuzendari bezala, gu geu lan hori egiten dugu adibidez elakon, eta ikusten dugu batzutan bakarren garela, ez? Ze proiektu zuzendari edo horrek ere bauka garrantzia, zen, ez da bakarrik eszenatokian dauden emakumeak, baizik eta nork erabakitzen du zein dagoen eszenatokian, ez? Erabaki horiek norkatzen ditu, edo bertso txapelketa baten nork erabakitzen du ze gai jorratzen diren, edo ez diren jorratzen, hor ekosistema oso bat dago ardurarekin, eta oraindik heldu behar gara leku askotara ez garenak heldu, eta gainera heldu behar gara kontzientzia konkretu batekin. Beste gauzak egiteko beste modu batekin, ez? Ze, eliteen kontua eta hori guztia oso maskulinoa da, hori sistemaren baitan dago, eta agian hori ere tokatzen da aldatzea, ez? Eta agian nori eta guri emakume hori tokatzen zaigu, ez dago besterik. Orduan, gauza batzuetan positibo, positibo, obviamente, zenin ere garaian zirokarekin nengoenean, batzutan bakarra nintzen. Askotan, bakarra nintzen, edo beti beste batzuekin topo egiten nuen, Inezekin, edo Zaloako keinekin, baina oso gutxitan. Orduan, hori, gauzak aldatu dira, baina oraindik ez da nahikoa, eta ezin gara erlajatu, eta kolektiboki komeni aurre egitea horri.